Eusko ikaskuntza, jakitez. Kulturarloa hemen Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntzarekin batera kulturgintzaren zabalkunderako saioa. Solaskide dugu oraingo honetan Santi Leone, Iruñeko idazle, irakasle, historialari eta itzultzailea. Aurreko neguan ere hemen izan genuen, urte berria hortxe nunbait zen, orduan ezagutu genuen Santi Leonek lan bat hartu zuela, eginkizun bat, Jokin Zaitegi izeneko bekaren hartzaile. Azken urteotan egiten da. Aurreko urtean Nobel saria irabazitako autorearen lan bat euskaratzeko lehiaketa moduko bat antolatzen da. Asmoak, proiektuak agertzen dituztenen artean hautatu eta Santi Leone hautatu zuten Santi Leone, bere proposamena Pantaleon y las visitadoras, alegia euskaraz Pantaleon eta bisitariak izena hartu duen novela euskaratzeko. Ausardia ez zaio falta eta lanariekin eta heldu eta hemen da, liburua, jaia esan daiteke negutik neura egiten hasteko edo prozesua abiatu zenetik produktua, ekoizpena, plazan atera den arteraino. Beaz, lan luzia, lan konprometitua noski, Vargas Llosaren lan nau hemen euskaraz jartzekoa, urtean zehar poliki egiten joan dena Santi Leonek azalduko digu hori guzia. Nik urtarrilean jakin nuen edo zenuen horren berri, baina denbora gaizki kalkulatu nuen. Uste nuen ikasturtean denbora izanen nuela, ez dakit, tarte edo puska luze bat itzultzeko, eta ez zen horrela izan. Eta hiru kapitulu terdi edo itzuli nituen ikasturtean, eta gainako guztia udarako gelditu zitzaidan. 10 kapitulu dira guztira, eta udan lan gogorra egin behar izan dut, eta egunero, ez dakit, 5 edo 6 ordu sartu behar izan ditut, lana garaiz aurkeztu alizateko. Eta aldortatik, neke haundiez horrazi didan lana izan da, ez dut, neurri batean nire uda ondatu dut, ez? Nire kulpa izan da, nire errua izan da, denbora gaizik kalkulatu nuelako. Baina tira, epeek hori dute, ez? Hori dute txarra, ez? Gauza honak ere baituzte, baina, txarra... Egin beharra, ausardi hartu zenuen, eginkizun honetan sartzeko. Vargas Llosaren lan bat, eta, bere giroa, Amazonian, toki eksotikoa betire, euskarak ez dakit, inoiz egin dituen ibilaldiak, alako oian haunditan, edozein gauza itzultzerakoan hitzak baina gero hitz horiek gertara batzuk, eta batez ere, ez esan nuke, atmosfera bat girotu behar dute. Nola egin duzu, nola lan prozesua, hitzak aukeratzen, antecedenterik, aurrekaririk bazen, deusetik abiatu behar izan duzu, nola da? Deusetik neurri handi batean, kontua, aldatetik, hitzak, badira, Peruko gaztelerazko hitzak edo, eta hala ere hortan laguntza izan dut, baina zuen ere, nire etxe ondoko okindegian Peruko Andre batek egiten du lan, eta ari galtzen dion haunitzetan, hitz batzuen esan nahia. Eta hau ikusi dut, eta unek zeharra nahi du, edo Perun, edo zuek nora erabiltzen duzu hitza, edo zeharra nahi du, ez dakit. Eta behar bada hori izta zaiena izan, hortako hitzak edo hitzen esan nahiak bilatzeko, hor daude iztegiak, eta neurri batean liburu hau oian tropikala bezalakoa da, ez? Hau da, oparoa, nahiko, eta esaldiak ere horren isla dira, ez? Esaldi luzeak erabiltzen ditu Vargas Llosak, eta pertsonaia batzuk gainera nahiko pedanteak dira, edo neurri handi batean liburua txosten militar batzuek osatzen dute, eta hor erabiltzen den hizkuntza edo hizkera oso pedantea da, oso anpatua, oso esaldi luzetakoa,
Eta hori zaila izan da benetan. Ze batez ere, euskaran beti, esaldi batzuek problema franko ematen dituzte, batez ere relatibuzko esaldiak, ez? Con el que, desde el que, para cuyo, eta hortan, bai, batzuetan zailtasun handiak izan ditut. Eta gero, ez dakit, hiztegiak aipatu ditut, baina batzuetan hor, zer alde batetik hiztegi batek ematen duen esan nahia dugu, edo ematen duen hitza dugu, eta gero hitz horren erabilera, ez? Adibidez, liburuan meretriz hitza erabiltzen da behin da berriz, bai, meretriz gaztelaniaz. Eta Sarasolak badakar, hori euskaraz meretriz, hola, zehazki hiztegian. Baina gero erabili inor gutxiek erabili du hitz hori, ez? Nik bilatu nuen interneten eta bakarrik aipu bakarra harpatu nuen Iñigo Aranbarrirena liburu baten eta behin bakarrik. Eta aldiz, Vargas Llosaren liburuan barra erabiltzen da hori. Eta azkenean, prostituta hitza erabili nuen, eta ez dakit, ez dakit itzulpenak zeo zer galdu duen, edo ez duen galdu, baina, akuratu beharra zegoen, eta gero, aipatu dut, ez, udan tarrapataka edo lasterka ibili behar izan nuela, eta, klaro, kapitulo guztiekin enago, pozik nago, nik uste dut itzulpen duina atera dela azkenean. Baina, orai aitu naiz berriz ere berrira kurtzen zuzenketak egiteko, eta kapitulo batzuetan, pozik gelditu naiz, orai berriz irakurtzen, pensatu dut, batzuetan, paragrafo batzuetan, zinen ongi. Eta berte batzuetan, ez ongi, baina tira, nik uste dut irakurtzeko moduko itzulpena atera dela. Ja, beraz, produktua hortxe dago, ez da, hemen esan duzu, oian tropikal exuberante horretan, eta gero, Vargas Llosaren jarillo hori guztia, hortxe dagoela, ari narratiboa, esan duzu, meretriz edo prostituta, handere batzuk eta hoien zerbitzura baliatzeko, joaten direnak, edo eta emakumeak ere mugitzen dira, ezta? Nola da, batetik bestera oianean? Bai, hola, badute kontua da, oianeko soldaduek ez dutela aukerarik sexu harremanik ezateko, eta orduan oianeko neskak eta emakumeak bortzatzen ibiltzen direla. Eta arazo hori konpontzeko edo, militarek erabakitzen dute olako bisitarien talde bat antolatzea, eta bisitaria prostitutak dira. Hau da, tarteka, oianeko kampamentu militarretara joango direnak, soldaduekin, txortan aitzera, ez, batean. Eta hori da, eta Pantaleon izanen da, zerbitzu hori antolatzearen edo arduraduna. Eta hori da, kontua hori da, eta hortik, historia komiko bat, edo hortik abiatuta historia komiko bat egiten du Vargas Llosak. Eta gero, okara espaldi manago, aspaldi inbaizuen ez da, gazteneraz, narrazioaren arila fragmentatua, hautsia dago, ez da, puzle moduko bat. Bai, ez dago narratzailerik. Oda, gauzak zuzenean ikusten ditugu. Kapitulo batzuetan, adibidez, elkarrizketen bidez ikusten dugu ze gertatzen nahi den. Hada, ez dakit, Pantaleonek zerbait erran dio emazteari, emazteak zerbait erantzun dio, eta orduan flashback baten bidez, emazteak aipatu den egoerara joaten gara, edo flash forward edo aurrera egiten dugu, eta orduan Pantaleonek aipatu den bertze egoera batera joaten gara, eta horrela, ez? Eta gero, zuzenean, bertze kapitulo batzuetan, adibidez, zuzenean txosten militarrak ikusten ditugu. Hau da, Pantaleonek egiten dituen txostenak, edo Pantaleonen nagusi egiten dituzten txostenak, eta orai ja antolatu dut zerbitzua, edo ez dakiz zer. Orai eskaera bat egin dut, eta orduan eskaera ikusten dugu, bai? Edo adibidez, apaiz militar baten gutuna ikusten dugu, eta apaiz horrek protesta egiten du, orai prostitutak sartu direlako armadan, ez dakiz zer. Kapitulo batean, irratsaio bat dugu, bai? Amazoniako esatari famatu batek egina, nahiko tipo pedantea da, eta oso ezkera hanpatu erabiltzen du. Bertze batean, egunkari baten alea, da, bertze kapitulo bat, eta beraz ez dago narratzailerik, inork ez du kontatzen historia, baizik eta historia nola garatzen den, nola gertatzen den ikusten dugu zuzen. Baina perspektiba diferentetatik, eta hori Vargas Llosak, ez dakit azken bolodonetan, baina bitzate bere gaztaroan edo bere honenak eman zituen denbora hartan erabili zituen teknikak edo... Nik uste dut baietz, eta orokorrean, ez dakit, jendeak ala erraten du, ez? Behar bada bere lehen liburuak direla hoberenak, eta nire ala nago. Azken liburuak, baten bat igual irakurri zanen dut, baina momentu batean, ez dakit, Vargas Llosa irakurtzeari utzi nion. Enuen berez erabaki,
baina ez dakit, modu naturalean, no? Eta aspaldiko liburu batzuk bai irakurriak ditut, bueno, ni ere gazte nintzelaik irakurri. La Casa Verde eta... Bai, eta La Guerra del Fin del Mundo, La Ciudad de los Perros, eta nik uste dut arrasunak direla. Nik uste dut arrakasta hundiena izan duena nik itzuli dudana izan dela, hau Pantaleón y las visitadoras. Behar bada komikoa delako, nahiko atxegine erakusteko. Bueno, pikantea ere pixkate bada, bueno, lizunkeria zenbait, eta, bueno. Vargas Llosaren Pantaleon eta bisitariak Santi Leonek euskaraturik elkar argitaletxiak aterata. Vargas Llosarekin gertatzen dena eta azken urteotan asko nabarmendu dena gizon nola zen genuke erreakzionario, herri mugimendu guztien aurka agertu izan dena, politikoki ere egin dituen aukerak azken bolada honetan Rosa Díezen UPyDren aldeko mezuak eta esan diteke kanpaina ere egin duela. Ez da horregatik geure artean edo behintzat zenbait girotan oso maitatua Vargas Llosa persona edo idazle edo ta pentsalaria, beste kontu bat izan liteke noski bere kalitate literarioa. Bena, hortxe dago auzian ez, politikoki ez dela oso zuzena oso korrektua Vargas Llosa zale ateratzia edo agertzia. Santi Leone. Politikoki nik ere ez dut maite, erran bezala, ez? Bere lehen liburuak, bere liburu batzuk maite ditut, gustoko ditut, baina gero berze kontu bat da, orai dituen ideia politikoak, ez? Eta jakina nien hau ados, eta nik uste dut neketan, euskaldun bat neketan egoten aldela ados, kontuan hartuta zenolako adierazpenak egin dituen, hori, UPyDren aldea egin duela, eta ez dakit hori, abertzaletasun guztia, ez dakit atzerakoiak direla, errantzuen duela gutxi, eta, gauza horiek guztia kontuan hartuta, normala ez dakit, hemen sobera maitatua ez izatea, ez? Hala ere nik uste dut berezi behar dela, zalbatik, lan literarioa, eta lan literarioa saiatu beharko genuke bere horretan epaitzen, eta ikusten, ona den, txarra den, zaila da, ez? Ez dakit, norbait gustoko ez pauzu, personalki, edo erranduen zerbaitengatik, edo egin duen zerbaitengatik, norbait gustoko ez baldin baduzu, gero horrek nahita ez, baldintzatzen zaitu bere lana irakurtzen, bere obra irakurtzen duzunean, ez? Eta beraz, alde horretatik, hori normala da. Baina nik uste dut, ez dakit, saiatu, ez dakit, behar bada, idazleak nahi izan ez gero epaitu beharko gintuzkela, baina benetan gure epaia lanaren gainean egin beharko genukela, ez? Hau da, lana epaitu beharko genuke. Ja, baina honek ere badu bestea. Vargas Llosak bera aldaki esate baterako bere obra euskara zateako dela, eta horri buruz zein ditzi duzen. Berak bestea beste ere, erabiltzen ditu bai Amazoniako bertako jendeak eta baina planteamendu indigenisten aurkako posizioa agertu izan du, behin baino gehiagotan, eta irutzen batzutan bere obretan ere agertzen dela pixka baten, ez du apresiatzen kultura espainolaren defentsa egiten du, hor indigenen planteamenduekin txok egiten dutenean, eta horrela ez. Zer dio, edo ezer esanen aldu jakiterakoan euskara zatea berdela bere obra? Nik uste dut badakiela, duela gutxi ora editoreak, Xaber Mendigurenek email bat igorri zidan, eta errantzidan, baimena llegatu dela liburua publikatzeko, argitaletxeak emana, baina gero, bertzalde batetik, Vargas Llosak berak ikusi behar zuela azala, aukeratu dugun, edo aukeratu prestatu duten azala libururako. Beraz, ikusi hemen du, baimena edo onespena eman du, eta beraz, jakin badaki, euskaraz aterako dela bere liburua. Ze iritzi duen horren inguruan hori ez dakit. Hizkuntza indigena batean. Bai, bueno. Nik uste dut, ala ere, ez dakit, zein idazleen dako, pozgarria dela, lan bat, bertze hizkuntza batera bihurtua ikustea, ez? Eta kasunetan, nik uste dut, arendako ere, pozgarria izanen dela. Naiz eta euskara izan, ez dakit. Eta gero, egia da, kultura espainola aldekoa dela, eta orokorrean ez duela, mugimendu edo indigenen aldeko mugimendua edo maite ez. Erran bezala, ez dakit. Hala ere, nik uste dut, behar bada, liburu bat, edo zein liburu ez, bakarrik Vargas Llosarenak, liburu batean gauza batzuk
gustatzen lan zaizkigula, eta behar bada beste batzuk eta hala ere, eta gero epai orokor bat eginen dugu, ez? Behar bada, liburu honetan, ez dakit, alde hori, alde politiko hori, edo indigenen kontrako jarrera hori ez gustatzen, baina, ez dakit, personeak ederki eginak daude, edo teknikaren aldetik ongi egina dago, edo hizkuntzaren erabilera ongi dago, ez dakit zer, ez? Eta gero, horrekin guztiarekin, gure epaia, gure irudia osatuko dugu, ez? Baina, ez dakit, batzuetan, joera izaten dugu, eta adibidez Borgesekin ere gertatu zen garai batean, ez? Borgesek ipuin baten erran zuen euskaldunek behiak zaintzeko. Bai, behiak zaindu berzenek ez dutela egin historian, hori, saldi bat da, ipuin batean dagoena, eta, pixka zalaparta, sortu zen hemen, ez azkize, eta Borges, eta ez dakit, nik Borges maite dut, esaldi hori ez dut maite, baina Borgesen ipuinak ikaragarri maite ditut, ez? Eta Borges ere nahiko eskuindarra zen, eta nahi bazu reakzionario, eta nahi duzuna, ez? Baina hala ere, nik Borgesen zera hori ikaragarri maite dut. Eta nik dut posible dela, ez? Liburua maite dut, eta liburuaren egilea ez. Hori, nik dut, igual jarrea eskizofrenikoa da, ez dakit, Baina, maiz gertatzen dena da, beste ere, gehiago, zarrenda amaigabea litzetek, ez, Kubatik hasita, eta Cabrera Infante, eta hori ingandik hasita, eta edo Pio Baroja bat, bera, hori Victor Morenoak eta aztertzen dituen krapulak eta alako jende gaiztoa, jende okerra, ez? Baina gero, idazle hona dena, eta zer din behar dugu. Eta bai, hori da, eta jarrera politikoa alde batera utzita, ere bai, ez? Neri behin gertatu izaidan euskal idazle batekin. Zaldiko maldiko etorri zen batekin, ni, ustakit, interes haundiz behan nintzen haren mintzaldia entzutera, eta aserreatean nintzen mintzalitik. Haren jarrea zitaen bat ere gustatu, eta baina liburua bai, eta liburua maite dut, eta gero publikatu dituen liburuak irakurri ditut. Baina egun hartan erakutsi zuen jarrera, eta ez zitain bat ere gustatu. Eta zer ez duzu esan behar nortzen? Bere zein behar dela, testuan dagoena, eta gero hor dagoen personaren izaera, ez dakit, etiko, moral, politikoa eta hori guztia, eskizofrenia konstante bada, eta beti debatitu dena, eta debatitzen jarraituko dena, askotan, geure gustoak edo geure simpatiak eta horiek erabakitzen dute, baina, beste batzutan obraren kalitatearen aurrean men egin beharra dago. Eta beharra da, batzutan gertatzen da, edo importante izaten da, zer ezagutu duzun lehenik, idazlearen jarrera edo haren lana. Horai, adibidez nik aspaldian Juan Manuel de Pradaen liburu bat erosi nuen, baina etxean daukat irakurri gabe. Eta orai ez dakit irakurriko dudan, ze tipua ikusita, eta tipo horrek egiten, eta botatzen dituen gauzak ikusita, ez dakit irakurriko dudan, ze segurazki ezin izanen dut zera, gainetik edo burutik kendu, ematen duen irudia, ez, eta... Pantaleon eta bisitariak Amazoniako giro bero horretan, eta Elaberria bera ere, momentu beroak eta eskaintzen dituena, lortu ote du Santi Leonek giro hori, atmosfera hori, bere itzulpen honetan jasotzia eta biltzia. Hoixe da, liburua irakurriz egiaztatu behar dena. Irakurketa ja banan-banako kontua da, hemen Santi Leonerekin solasean ezagutu dugu itzulpen prozesu nola izan den, ze zailtasune aurre egin behar izan dion, ze eskrupulo nahi baldin bada, politiko edo bestelako egon daitezken tartean. Santi Leonerekin mintzatu gara, Pantaleon eta bisitariak Elaberri, atera berriaren inguruan, hemen Euskal Herri irratian Eusko Ikaskuntzarekin batera egiten dugun kultur arloan. Eusko Ikaskuntza, jakitez.